Ez, ez? Bueno, hasiko gara orduan, bai. Bueno, ba, egun on guztioi eta eskerrik asko gaur prentsaurreko honetara etortzeagatikan. Bueno, lehenik eta behin nere ezker eskuin dauden bi lagunak aurkeztuko dizkizuet, batetikan Aitzol Arroyo, Hondarribiko historialaria, eta Aitor Azurki, kazetaria bera. Biak ere memoria historikoaren lanketan, ba, ia ibilbide bat egina daukatenak, ba, bueno, ba, erakusketak antolatu izan dituzte, libururen bat ere publikatu izan dute, eta bueno, bai, nik uste dut nahiko ibilbide luzea badaukatela Gipuzkoako memoria historikoaren lanketan. Gaurko honetan, prentsaurreko honetara deitu dizuegu lan ildo berri bat edo jorratzen hasi geralako, ikerketa lerro berri bat, eta da brigadista nazioarteko, brigadista, barkatu, brigadista ez, nazioarteko boluntarioarena, barkatu. Voluntario internazionalistak. Guretzako agian seguru asko danontzako ezaguna izan da, nazioarteko brigadisten kontua, baina esan behar dugu brigadistak beranduago sortu zirela. Orduan, kasu honetan ezin dugu brigadistez hitz egin, baizik eta nazioarteko bolondresez. Datorren urtean badakizue 90 urte betetzen direla Gipuzkoan, gerra zibila, bizi izan genuenetikan. Hasierako momentutikan Gipuzkoa Bizkaiarekin batera, ba, errepublikaren aldeko, ez, alde azaldu baziren ere, ba, egia da, ba, Gipuzkoan sartu ziren, ba, indarrez sartu ziren, batez ere, bueno, karlista naparrek eta, ba, bueno, ba, bi hilabeteko epe oso labur horretan, ba, bueno, ba, Gipuzkoa guztiz eskuratzea edo ia guztia eskuratzea lortu zutela, kenduta, ba, Intxorta eta, bueno, Gipuzkoa eta Bizkaia arteko, ba, muga inguru horretan, ez, geratu zela frontea, 37an erori zen arte, baina, bueno, ia Gipuzkoa guztia lehenengo bi hilabetetan, ba, erori zen, frankisten esku, esango dugu horrela. Datorren urtean esan duten bezala, 90 urte betetzen da, gerra bizi izan genuenetikan, eta pixkat urteurren horren inguruan ari gera hainbat ekimen, martxan jartzen, hainbat ikerketa lerro, hainbat, bueno, ekimen datorren urteari begira, eta memoria esaten dugun bezala beti, ba, memorian fruituak jasotzeko bosta denboraz landatu behar da, memoriako lanak ez dira, ikerketak ez dira egun batetik bestera egiten, atzetikan ordu askotako, hilabetetako edo urtetako lana egoten da, ikerketak artxiboetan, eta testigantza jasotzen, materiala piltzen, eta bueno, orain landatzen duguna, gure asmoa da datorren urtean, 2026an, 90garren urteurrenarekin batera, ba, uzta jasotzea, ezta? Gure asmoa da gai honen inguruko liburu bat, kaleratzea, baina, ba, esan duten bezala, orain ari gera, ba, bueno, lanketa honi edo, ba, honekin hasten. Gaia guztiz berritzailea da, orain arte ez da apenas ezer, ikertu gai honi buruz, voluntario internazionalisten ingurukoa. Esan duten bezala, bi hilabeteko epean Gipuzkoa erori zen frankistan esku, orduan, bueno, bapatean sortutako, ez, planifikatu gabeko, bueno, batzuen aldetik behintzat, bapatean harrapatu zituzten gerra baten, pentsatu daiteke, ba, ez zela denbora askorik egon, ez, nazioarte mailan bolondresak antolatu eta Gipuzkoara, ez, gerra zegoen leku batera iristeko. Beti uste izan dugu oso kasu konkretuak, oso bakanak izan zirela, nazioartetik etorri ziren bolondres horiek, baina ikerketa hau abiarazi dugun momentutikan, ba, konturatu gera uste baino presentzia handiagoa zutela, brigadista, brigadista, barkatu, barkatu, beste behin ere esan dut, bolondrez edo voluntario internazionalista hauek, eta momentuz behintzat ehundikan gora identifikatu dira, herrialde desberdinetakoak, gutxienez Europako 6 herrialdetatik etorri ziran, eta ideologia oso ezberdinetako jendia zan gainera. Nik hitza Aitorri eta Aitzoli pasatuko diet, beraiek ari direlako ikerketa egiten, eta beraiek eman ahalko digute xehetasun gehiago, pixkat zeintzuk izan ziren, orain arte identifikatu dituzten pertsona horiek, ze perfiletakoak, nondik etorri ziren, zein izan dan pixkat beraien ibilbidea. Badaude bizitza istorio oso oso interesgarriak direnak, emakumeren bat ere azaldu da, eta bueno, hori guztia beraiek azalduko dizue xehetasun gehiagorekin. Igual euskera, osea, euskaraz egin dut, gazteleraz labur bada ere, kortetxo bada ere. Bueno, hoy os hemos convocado en el marco, bueno, el año que viene, el año 2026, se celebra el 90 aniversario de la Guerra Civil, del inicio de la Guerra Civil en Guipúzcoa, y bueno, dentro de esa efeméride estamos organizando, sembrando desde ya, distintas iniciativas, líneas de investigación y trabajos para recoger el fruto el año que viene, el 2026, porque como siempre decimos, pues los trabajos de memoria requieren su tiempo de investigación, de trabajo en archivos, de recogida de testimonios, de recopilación de materiales, y bueno, suele ser un proceso largo para luego poder recoger la cosecha, ¿no? Para decirlo de alguna forma. El tema de los voluntarios internacionalistas en Guipúzcoa en la guerra es un tema totalmente desconocido y novedoso. Hasta ahora yo creo que nadie lo ha investigado y pensábamos que no sería un tema de tanta relevancia porque al Guipúzcoa caer en escasos 2 meses desde el inicio de la guerra, pues pensábamos que tampoco dio tiempo, ¿no?, a que voluntarios internacionales se organizaran y vinieran aquí en plena guerra, porque no era fácil tampoco entrar. Y pensábamos que eran algunos casos aislados que se conocían, pero tampoco había mucha más información. En cambio, en los primeros meses que ya llevamos investigando, han aparecido muchos más casos de los que pensábamos. Ya, estamos iniciando, digamos, esta investigación y ya hemos identificado más de 100 combatientes voluntarios internacionalistas. En cuanto a procedencia, venían por lo menos de más de 6 países europeos y de muy distintas ideologías políticas también. Han salido o están saliendo historias muy, yo creo que hermosas, desconocidas, alguna mujer también tenemos, y yo creo que les voy a pasar la palabra a Aitor y a Aitzol, porque ellos os van a poder dar muchas más, informaciones, que creo que es lo que os va a interesar más, de lo que os pueda decir, pero bueno, que decir, pues eso, que estamos iniciando una nueva línea de trabajo, que el objetivo es publicar un libro de cara al año que viene, al año 2026, que es la efeméride del 90 aniversario. Y el objetivo de la rueda de prensa de hoy es hacer un llamamiento a la sociedad guipuzcoana para que si conocen algún caso cercano, en su casa han oído hablar, tienen alguna documentación, alguna fotografía, alguna información, para que se pongan en contacto con nosotros, porque cada una de esas pistas que nos puedan ofrecer, puede ser un nuevo hilo del que podemos tirar y conseguir seguramente, pues más, ¿no? Pues llegar a más historias. Eta horrela, besterik gabe, igual, Aitor, hasiko gara. Bai, eskerrik asko denoi etortzearren, eta bereziki eskerrik asko Joan Ganbarari, erakutsi duen sentsibilitateagatik, erakutsi duen, konpromisoagatik, oroimen historikoarekin, gipuzkoarron oroimen historikoarekin. Proiektu hau erakutsi genionean, aurkeztu genionean oso argi ikusi zuen hasieratik, orduan, hemendik, gure esker ona eta, eskerrak eman nahi dizkiogu hori lehenik eta behin. Bigarrenik, proiektua nola hasi zan, cómo comenzó el proyecto. El proyecto se inició hace muchos años, por un libro que publicó Miguel Usabiaga, el escritor, es una novela histórica en la cual se llama Flores de la República, en la cual, ya se habla de estos primeros voluntarios y voluntarias internacionalistas. Eta, hori izan zen nolabait esatearren niretzat pista moduko bat, ezta? Bere garaian, ahí ba, izan zen bide irekitze bat, nolabait esatearren. Bide horri ekin genion, Aitzolekin 2019an erakusketa batean antolatu genuen, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera, Koldo Mitxelenan, eta bertan Salamancan ikertzen ari ginela, izenak agertzen zitzaizkigun, atzerritarren izenak azaltzen ziren bidera, berriz ere urratu genuen bide txiki horri, horretan, azaltzen ziren, izen abizen asko. Gu beste ikerketa batzuekin ari ginen, eta behintzat izen horiek apuntatu genituen, pero pasaron los años, se presentó la exposición, vino el COVID, se paró todo, y nos dimos cuenta de que nadie trabajaba, nadie se estaba encargando de esta línea de trabajo, ¿no? De esta línea de investigación. Hasta que, investigando y siguiendo un poco la pista de algunos voluntarios y voluntarias, di con el libro de el hijo de Estoucha. Estoucha es la única voluntaria, de momento, que tenemos documentada. Esther Silverberg, posteriormente os comentaremos más sobre ella, pero su hijo había escrito un libro en francés, Estoucha se llama, su hijo es Georges Weissand, y ahí es donde nos dimos cuenta de que esta mujer tenía una historia fascinante, ya solo en Euskal Herria, Gipuzkoa, Bizkaia y Álava, porque estuvo en los tres territorios de la Comunidad Autónoma Vasca, Nafarroa obviamente no porque fueron tomados por los fascistas rápidamente, e Iparralde era parte del Estado francés. El caso es que en la Comunidad Autónoma Vasca, tiene un periplo muy combativo y es un poco la punta de lanza o el inicio de todo este proyecto. Pixka bat azaldu nahi genizuen nola ekin genion orain dela urte batzuk honi guztiari, ezta? Eta gaur aurkeztuko dugun, proiektu hau nola esatearren da hasiera bat, besterik ez. Hasiera bat da, gero dokumental bat etorriko delako, aipatu dizuegun George Weissanen liburua ere bai, itzuliko degulako Albert Daniekin, hor ari gara hainbat gauzetan, ezta? Baina, iturburu hori da, horrela hasi ginen, así comenzamos hace bastantes años pues tras la pista de estos voluntarios y voluntarias e internacionalistas, que tal y como ha comentado Jon Gambara, no se pueden llamar brigadistas, no creemos, porque las brigadas internacionales vinieron posteriormente, ¿no? Esas brigadas ya mitificadas como por la batalla de la defensa de Madrid, Barcelona, la despedida de las brigadas y tal, eso vino después, pero sí que nos dimos cuenta de que había que hacer hincapié también en estos brigadistas, mujeres y hombres, que vinieron aquí también los primeros días, ya en agosto estaban aquí, el 8, 10, 12 de agosto ya estaban aquí, cosa que nos pareció ya sumamente interesante e importante. Orain arte ikerketei dagokionez, Aitzolek aipatuko dugu pixka bat nola goazen. Aitzol, nahi baduzu zurea da hitza, esplikatu pixka bat mesedez. Bai, bueno, egun on denoi, eskerrik asko etortzeagatik eta, bueno, eta horrek esan duen bezala, nik ere eskerrak Joni, ba, bere apustu pertsonala egiteagatikan eta ba, gaurkoan egin duzun testuinguru historiko osatu horregatikan ere, ba, behintzat kokatzeko balio digula, ez? Ba, biek aipatu duten bezala, gaiak, ba, badu, ba, inedito edo behintzat ikuspuntu berritzaile bat, gaur egun ia jorratu gabe dagoena, topa ditzazkegun, ba, artikulu bakan batzuk, ba, bai, Vargas Alonso ia duela 20 urte ikerturikoa, Voluntarios Internacionales en Euskadi delarikoa, bertan berak, ba, 60 eta 80 bitarte kuantifikatzen zituen, kontu hartuta Gipuzkoa eta batez ere Bizkaian, gero Bizkaian, ba, asesore sovietiko eta kanpoko pila bat etorri zirelarikan, baina hori kenduta, ba, ez zegoen, osotuta edo behintzat, ba, bai ikusten genuen hutsune bat hor, ba, lerro edo ikerketa lerro hori, ba, hortikan tiratzeko, ezta? Eta aipatu dugun bezala, ba, ikuspuntu berritzaile honek ere ematen gaitu, ba, beste edo ezohiko diren artxibotara, normalean, ba, aipatzen da Salamankoko artxiboa izaten omen da, ba, gerraren inguruan, ba, estamentu nagusi bat, baina, kasu hauetan, ba, nazioarteko, ba, internazionalista edo voluntario hauekin, ba, pixkat haratago joan gara, Errusiako ergazpi artxiboan ibili gara buru belarri, han badago funts bat 150.000 dokumentutik gora eta horiek ikertzen, ba, egia da gauza interesgarri pilo atera zizkigula. Baita ere, ergazpikoaz aparte, Amsterdamen kokatu dagoen, y, bueno, Instituto de investigación de Social de Historia, IISH barkatu, eta bertatik ere, ba, topatu ditugu, ba, gutun inedito batzuk, ba, gero aipatuko ditugun bizitza istorioetan, ba, Irunera etorri ziren, hiru trotskisten kasua, nola, ba, eskutitzak eta gutuna bidaltzen zituen ia egunero, Belgikara hango pasarte batetikan, aldizkari bat zutena bertatik ateratzeko. Baina, bueno, pixkat, hola, grosso modo esan da, egia da, ba, ikerketak, ba, Jonek aipatu bezala ez, normalean erein egin behar dela frutu horiek emateko, ba, askotan nekeza izaten da artxiboetako bibliografia topatze hori, eta lan hori nekeza da, mardula izaten da. Eta kasu honetan, ba, egia da, aste gutxitan edo behintzat hilabete gutxietan ja intentsioki honetan gaudela, ba, fruituak ematen ari dela, Jonek aipatu bezala, ba, 100 internazionalistatik gora identifikatuak dauzkagu, 50 batei aurpegia, bueno, ba, jarri diegu behintzat bai bere fitxetako argazkiak, ba, karneteko argazkiak, ba, batzuk ere inkluso, fronteko lehen lerrotan eta barra ateratarikoak. Eta, ba, horrekin ere, ba, lortzen dugu pixkat, beraien memoria edo beraien oroimena ere duintzea, ez? Gaztelera esaten bezala, hauek izan dire los eternos olvidados en el frente de Guipúzcoa, al no ser de locales propios que venían de fuera, como bien ha comentado Aitor, ya desde principios de agosto, han sido los eternos y las eternas olvidadas en este proceso. Estamos recuperando realmente la historia, la memoria histórica local, provincial, estatal o regional. Pero en el tema de los internacionalistas o los voluntarios internacionales, es verdad que siempre ha quedado, pues, ese vacío a nivel investigativo histórico. En otros lugares del Estado, pues sí que hay diferentes colectivos ya de las brigadas internacionales, tanto en Albacete, en Barcelona, en Madrid y tal. Aquí es verdad que la presencia fue comparada con ellos muy ínfima, ari gara hitz egiten, ba, ehundik gora, egia da, Gipuzkoako frontean, bartzen badugu, ba, ehuneko oso txikia dela, ehuneko bata biaren inguruan, kokatuko ginake. Irungo kasuan adibidez, Irunen, ba, 3.000, 4.000, bueno, ba, internazionalista ditugun heinean, bertan 100 inguru dauzkagu, ez dakit langa hori pasatzen iritsi garen, baina 100 inguru badauzkagu Irunen, burrukan, ibili zirenak. Orduan hori ere, nik uste dut balioan jartzekoa ere badela. Hortaz aparte, normalean, fokua gerra edo burruken kontekstuan jartzen dugu, baina, kasu honetan, internazionalista edo bolondres, nazioarteko bolondres hauetan, baditugu ere beste bi frente edo bi, gidalerro edo, bata, trukeak edo kanjeak delarikoena, behin, kolpisten esku geratzen zirenean, atxilotzen zituzten edo kontzentrazio esparru ezberdinetara eramaten zituzten, eta gero, hortik, egia da bai errepublikaren aldetik eta baita, frankismo edo faxismoaren aldetik, kolpisten aldetik, kanje edo truke hauek normalean ez zutela publikotasunik, normalean atzeko bide batetikan egiten zutela, baina, lehenengo trukeak, 1937ko apirila maiatzean eman ziren, hor badugu argazki bat ineditoa ere lorturiko, Hondarribin, justo, behin ja Irungo abenida zubian, hor egiten zuten trukea, gurutze gorriak kudeatzen zituzten, truke horiek, nazioarteko brigadak ja hor ja deiturikoak, Albaceten sorturikoak, hor ja batzuk badauzkagu, Gipuzkoan egondako batzuk ere badauzkagu truke horien parte, eta gero truke horietatik haratago badaukagu ja behin, aipatu dugun kolpistek ja, eskualdea edo okupatzearekin bat, hor hasten zen, fase represibo edo errepresio ziklo hori, ez? Eta, aipatu dugun bezala trukeak izango litzateke lehenengo pausu bat, baina hortako aurre pausu batean badaude, ez, gartzelan edo presondegi ezberdinetan, topaturikoak. Eta, ikerketaren bidez ere, justu duela pasa den astean, lokalizatu ditugu 500 internazionalistetik gora egon zirela Irungo kontzentrazio esparruan. Badauzkagu bere izen abizenak, egia da garaiko, intendentzia edo idazkaritzan, izen hauek hartzean, kanpokoak, izaki, arazo dexente daudela izenak ondo jasotzen, baina, badauzkagu identifikatuta gutxienez 500, bolondres internazional edo ja internazionalista, Irungo kontzentrazio esparrutik pasa zirenak 1939 eta 1942 urteetan. Eta hori ere, ikerketan txertatzea egoki ikusi dugu, normalean, fokua borroka edo borrokalarietan jartzeko ohitura egoten da, eta kasu honetan, historiak behintzat, historiografikoki, bai borrokak, baina baita gerra horren ondorioak eta gerra horretan ematen ziren, kanpo harreman edo harreman politiko horiek ere, baliatu behar ditugula ere, pixkat ikerketa eta hurrengo urtean sortuko dugun, liburu hori, behintzat duintzeko eta beste maila batera eramateko, ez? Orduan, pixkat azalduta, kontestu edo behintzat ikerketaren, nondik norakoak, bai gustatuko litzaiguke pixkat balioan jartzea, hasieran ere bai Jonek eta bai Aitorrek aipatu dituzten, bizitza istorio edo behintzat, topatu ditugun, protagonista edo pertsonai esanguratsuenak, ez? Orduan, Aitorrek. Hori da, bai. Azkenean, Fred Berensek idazleak esaten zuen bezala, askotan historia txikiak, historia handia edo letra larriz idazten den historia zehazten du, ezta? Eta iruditzen zaigu oso importante ere bai, bizitza historia hauek, behintzat txiki batzuk, zertzelada batzuk ematea. Por tanto, entre estas historias de vida apasionantes, casi todas las que hemos recogido, os vamos a contar, unos pequeños detalles sobre varias. Una de las más significativas, a nuestro entender, es la de Esther Silverberg, una mujer joven de 20 años, estudiante de medicina, judía, polaca y comunista, que desde Bélgica viene a socorrer a la República en contra del fascismo junto con su novio Abraham Gotinsky, también polaco y también judío. Vienen los dos acompañando a varios trabajadores metalúrgicos que traen ametralladoras. Gostinsky y Stoucha traen medicinas, bajan en Hendaia, directamente les acoge el Frente Popular, pasan el puente internacional y llegan ya a Irún. A Irún directamente las ametralladoras y las medicinas van al frente, y tiene esta mujer un periplo combativo en toda la comunidad autónoma vasca que es espectacular, la verdad. Termina ella que había venido, tal y como escribe en las notas que le pidió su hijo, porque su hijo para escribir este libro le pidió a su madre cuando ella era anciana que escribiera unas notas. Entonces tenemos notas de primera mano, ella en primera persona explicando, cómo le tocó disparar una ametralladora. Ella que vino a salvar vidas, pues es la única vez que tuvo que coger una ametralladora. En Euskadi, además, para disparar, ya que al tirador, bueno, le pegaron un tiro en la cabeza, venían los fascistas de frente y tuvo que disparar una ametralladora. Fue herida mientras trabajaba como sanitaria en el batallón Perezagua, en la famosa batalla de Villarreal, en Legutio, en Áraba. Hoy en día, además, en Legutio ya hay un cartel donde figura también su nombre en uno de los memoria ibilbide batzuk badaude Legution, eta horietako kartel batean ja badago bera, zauritu zuten gudari bat artatzen ari zela, gudari zauritu bat frontean, zauritu zuten beso batean emakumea ere bai, emakumeak hori guztia kontatzen du. Eta, bueno, horren ondoren Durangoko lehenengo bonbardaketaren lekuko izan zen, Durangon harrapatu zuelako bonbardaketak, eta gero bonbardaketaren ondoren fusilamendu batzuk egon ziren, bueno, la gente en masa llegó, bueno, seguida por la rabia, fue a las cárceles, sacó a presos de derechas y fusilaron a varios presos de derechas en Durango después del primer bombardeo y esta mujer escribe además, ahora sé lo que es la guerra, en sus notas, ¿no?, que luego su hijo ha reproducido en el libro. Y luego termina escribiendo como reportera en una revista gráfica en Bilbao de nombre Mujeres, que era una revista del órgano, una revista feminista, y estaban hablando de feminismo, también mujeres como Astrea Barrios, que es apasionante lo que hablan ya en el 36 sobre el feminismo en esta revista. Era una revista antifascista de mujeres, exclusivamente de mujeres, y ella está ya escribiendo allí como, con un sobrenombre, con el nombre de guerra de Juanita Lefebvre, que era el sobrenombre que usaba ella, bueno, pues escribiendo como reportera artículos. Y luego, bueno, tiene un periplo, sigue combatiendo en Asturias, pasa a Francia, sigue combatiendo luego en Levante, en la guerra del 36, y al final, cuando termina la guerra, sigue combatiendo también contra los nazis, esta vez en la resistencia. Los nazis la capturan, la torturan 16 veces, creo que es, y termina en un campo de concentración alemán y luego en un campo de exterminio. Y afortunadamente sale viva y bueno, pues tenemos su testimonio también. Estamos ahora mismo realizando un documental porque, bueno, la historia es fascinante. Es un documental junto con la productora Área Audiovisual, especializada en memoria histórica, y bueno, eso será para dentro de 2 o 3 años. Y asimismo también estamos traduciendo el libro de su hijo a euskera y a castellano, porque lo escribió en francés. Por tanto, esto es, por así decirlo, como el inicio de una gran iniciativa memorialista en pro de estos voluntarios y voluntarias. Y bueno, la de Atutxa y Abraham Gotinsky, que por cierto pensábamos que Abraham Gotinsky había fallecido en Irún, y tal es, ha sido una sorpresa muy bonita, ¿no? Investigando también cómo de repente pues, nos damos cuenta de que le ponemos cara a Gotinsky, que no teníamos su foto, y encima no había fallecido en Irún en el frente. O sea, hasta ahora siempre nos habían contado en respecto que Abraham Gostinsky había fallecido, había muerto en combate en la batalla de Irún, pero pues uno de los frutos del archivo ruso de Argazpi fue pues, encontrarnos con una carta manuscrita de su puño y letra del año 1939 y otra de 1940, donde él escribe a Dolores Ibárruri, la Pasionaria, una carta diciendo pues dónde estaba, que todavía, a pesar de que escribe desde Lviv, desde Polonia y después desde Ucrania, oraindik ere badu, orain apego hori edo behintzat, borroka euskalduntan, berak, bere eskributan jartzen du, yo también fui combatiente de Euskadi, eta berak En perfecto castellano. Bai, bai, oso gaztelera onean, eta hor aipatzen du amaieran berak Irunera Abraham Gostinski izenarekin iritsi zela, eta Aitorrek aipatu bezala Estoutxaren kasuan ere oso ohikoa zen, gerra ez izen edo nombre de combate, delarikoak, jartzea, eta berak kasu honetan, ez izena jarri zuen Pierre Martel, eta justu hemen, ostras, badugu Pierre Martel lokalizatuta non ibili zen, Perezaguan justo Estoutxarekin batera ibili zen toki guztitan, eta justo bukaeran, topatu genuen bere argazkia ere, ez? Eta pixkat bi bizitza istorio horiek uztartuta, kasualki, Gostinskik aipatzen du bere eskuizkribuan, badagoela ere rekorte bat como prueba de haber estado en el frente vasco en exactamente los combates de Guipúzcoa, un recorte de a mediados de agosto del Frente Popular, eta efectivamente justo del 15 de agosto en la revista periódico Frente Popular que se imprimía aquí en Donosti, pues aparecen tanto Estoucha como Pierre Martel como otros dos combatientes en la plaza de Andoain, delante del ayuntamiento, a pesar de que la calidad no es muy buena, sí que se puede identificar, bueno, pues bien fácil que estamos hablando de Andoain, no? Orduan, zentzu horretan ere, beste bizitza istorio bat, Irunen amaitutzat ematen zenak, Kasu honetan, Errusiako artxibotik ateratako informazioa dela eta, topatzen dugu, bere periploa ere, eta behintzat bere bizitza istorio hori, osatu edo behintzat osatzea lortu dugula, eta kasu honetan ere, zabaltzea orain arte zegoen informazioarekin, ez? Eta gero badago azken kasu bat, hiru trotskista etorri zirela Belgikatik, Louis Boulanger, Pierre Sabitz eta René Pasquet delarikoak, hiruak, ezkertiarrak, laugarren internazionalistako parte ziren, trotskistak ziren beraiek, eta artxibo hau, beraien gutunak topatu ditugu Amsterdameko artxiboan, hau ere ineditotasuna, galdetu genuen aber norbaitek noizbait ikertu zuen horren inguruan, eta aipatu zuten zeramatzatela, gerratik hemendik hartutako informazioen arabera, han, ja, ia-ia 90 urte luzez bertan, eta gutunak frantsesez idatzita daude, baina dute kriston karga, ze egunetik egunera, eguneroko bat egiten dute ia-ia, osea, bi egunetik behin gutun bat bidaltzen zuten Belgikara, empezando desde el día 15 de agosto, que escriben a Andreu Nin, fue un conocido político, igual aquí no tanto, pero más en la zona de Cataluña, Levante Aragón, y desde el 15 van escribiendo cada 2 días, a veces ahí se repiten un día, luego hay un salto de 3, llegan el 23 de agosto a Toulouse, el 24 ya pasan el puente internacional a Irún y en esos 10 días de combate, son días intensos, se escriben, si no me equivoco, 3 cartas en ese periodo de tiempo. Pierre Savitz es herido a primeros de septiembre en Punxa, René Pasquet, dela orain arte lokalizatuta genuen bakarra, Irungo frontean hiltzen da, justo bus batek, gainera pasartea da, oso krudela eta oso naturala kontatzen du, baina oso krudela gero hori guztia kontatzen, ze aipatzen du, nola, obus batek bete-betean ematen dio, eta behin obusa lehertzen denean, bere gorputza desagertu zela, hor ja ez zegoela ezer gertatzen, eta beraiek kontatzen dute, ez? Nuestro compañero y camarada René ha sido alcanzado por un obús, su cuerpo yace en las tierras de, no sé, en las tierras de libertad, ez dakit nola ematen duen izena horrela ere, pues pixkat pelikulari ere referentzia eginez, gerra zibilaren inguruan, eta hirugarren pertsona dena, Louis Boulanger aipatu dugun hau, da gehienak berak idazten ditunak, ze René hilda hasieran, ez David zauritua, eta gero ja, Hendaiara pasatzen dute, berak kontatzen du gerraren azkeneko unean, eta Irungo, bai irailaren 2, 3 eta 4ean, zuten berri, bonbardaketen berri, nola kolpista ia Puntxatikan Behobiara datozten, jo, eta da pasarte bat, benetan, osea, oilo ipurdia jartzeko modukoa irakurtzen duzunean, ze kontatzen dute tokian tokiko pasartea egunean bertan, beraiek han bertan zeudelarik testigu gisa, eta kontatzen dute emozionalidade eta dauten kriston karga horrekin, esaten duzu, jo, Belgikatik etorritako hiru gaztek hemen burrukan daudela, horietako bat, borroketan hiltzen da, bestea zauritzen dute, hirugarrenak dago bakarrik ileso edo behintzat, borroketan jarraitzeko prest, ostra, bada karga bat, eta orain arte horrelako gai bat ikertu gabe egoteak ere, kasu honetan niri historialari bezala, ez dakit, amorrua edo behintzat, bai bultzatzen dit, gai honi hartu eta behintzat, gizarteratzeko, ez? Aurretik esan dudan bezala, pues estos voluntarios internacionales han sido los eternos olvidados, ya que no han tenido ni un tipo de apego, ni un tipo de vínculo, tanto con la sociedad guipuzcoana como la vasca, pues, los eternos olvidados en este caso. Y si ya tenemos a los eternos y las eternas olvidadas, que han sido miles y miles de personas vascas que han sido represaliadas durante la guerra o que han muerto en combate o que han sido fusiladas o que han sido represaliadas, si ya de por sí esas las hemos tenido casi en el eterno olvido, precedido de un silencio por una dictadura, pero le hemos tenido en el olvido, pues qué decir de estas personas que vinieron de fuera, que no tenemos, tenían primero la barrera del idioma muy importante, que yo a veces puedo llegar a no comprender cómo hace 90 años, con la no, pues, socialización que podía haber, cómo se podían contactar unos a otros, pues como ha comentado Jon, de 6 nacionalidades distintas, no sé si 6, pero yo creo que alguna más igual también, polacos, austriacos, italianos, alemanes, franceses, italianos, belgas, tenemos una imagen muy variopintesca en ese aspecto. del territorio europeo. También tenemos el caso de Bill Williamson, que cruzó el charco casi de pura casualidad el 23-24 de julio, llegó a Portugalete y enseguida se trasladó a Donosti, que es creo que el único caso que tenemos documentado y que saldrá también seguramente, que vino como internacionalista cruzando el océano. El resto todos corresponden al territorio europeo. Orduan pixka bat, balioan jarri horrelako bizitza istorioak ere, gero azkenik hor baduzute argazkia ere, Hernaniko burruketan egon zen Jean-Louis Evenepoel deituriko internazionalista bat, bera ere adinean ja sartuta, 50 urte ingurukoa, Hernanin egon ostean, Jaraman eta Beltxiteko burruketan ere egon zen, bizirik atera zen handikan, baina bertan ere egon zen, eta pixkat kasu hori ere, deigarria egin zaigu ez, zuzenean hona etorri, Hernanira eraman, eta gero Hernanitikan ja, Jarama eta Beltxite bezalako, aurretik aipatu du Aitorrek bezala ez, izen edo behintzat, fama edo memoria hori hartu duten, bi gotorlekutan, burruketan egotea, ez? Orduan pixkat hau izan da orain arte ikerketak eman dizkigun, Jonek aipatu bezala, fruitu horiek, etorkizunean espero dugu fruitu gehiago ematea, eta hori guztia liburuan ikusiko dugula plasmatu eta pixka bat gero ja itxiera. Siguiendo con la pequeña historia, siempre nos parece importante hacer una apelación a la ciudadanía para que la gente que pueda tener información, documentación al respecto, pueda aportárnosla, porque siempre nos parece que esa pequeña historia es importantísima para englobarla y para completarla, verdad? Hortaz, deialdi bat egin dugu, deialdi bat egiten diogu, gipuzkoar eta euskal herritarrei informazioa baldin badute, gurekin harremanetan jartzeko mesedez, telefono bat badago, jarri dugu ere bai, email bat, internazionalistak@gmail.com, eta gurekin harremanetan jar daitezen mesedez estamos seguros y seguras de que habrá información valiosísima, testimonios que les han contado sus amoñas, sus aitonas, y que nos puedan compartir para completarlo. Eta bukatzeko bai, Jon, nahi baduzu zuk Ez, ez daukat besterikan, ekitaldia itxi. Ez, galderak. Norbaitek galderarik edo badauka, nik uste dut azalpen zabalak eman ditugula ja, baina Zabalek igual. He recogido cinco nacionalidades, polacos, copos, italianos, belgas y franceses. Alemanes también. Eso es. Alemanes. A ver, Canadienses. Canadienses. Croatas también, de Pola, de Croacia también, de Ucrania también, alguno. ¿Marroquíes? No, No. marroquíes estaban con los golpistas. ¿En qué periodo estuvieron en Guipúzcoa exactamente los meses? Pero ¿En qué periodo? Sí, fecha. O sea, si hacemos De julio a septiembre del bueno, 36. De julio llegaron en agosto los No. primeros Sí, eso los es. primeros en agosto, a principios de agosto, el 8, 10, 12, por ahí. Eso, los primeros llegan 8, 10, 12 de agosto, teniendo en cuenta Donosti se ocupa el 13 de septiembre. El 24 de septiembre solo queda el territorio guipuzcoano, solo quedan Eibar y Elgueta. Eso es. Y el grueso, digamos, de esta, bueno, de la masa internacional, pasa ya a territorio vizcaíno y luego después sabemos que algunos estuvieron en Asturias, otros volvieron. En Eibar, por ejemplo, falleció Paul Driot, un teniente, que también tenemos su foto también. Pero el grosso pasó ya a territorio vizcaíno. Uno de ellos núcleos importantes fue el batallón motorizado Europa, dentro del ejército vasco del Eusko Gudarostea, que en su mayoría lo formaban los internacionalistas que anteriormente, pues, tanto Pierre Martel, ¿eh? Mujeres, ¿de qué centenar? De momento hemos identificado con documentación fidedigna, Stoucha, Esther Silverberg. Estamos seguros de que va a haber más, pero no tenemos documentación, por tanto no podemos hablar sin documentación. Creemos que pueda haber más, yo estoy seguro, pero Sí, alguna más no, puede ser. de momento no hay documentación al respecto. Se le ha olvidado a Aitzol comentar, Eibar también. En Eibar hay una posición, la posición que se llama la belga, porque había unos belgas ahí con una ametralladora. Estamos investigando si estuvo Stoucha ahí, hablan de mujeres que estuvieron ahí, pero en el Gueta sí que hay una posición muy importante que se llamaba, de hecho, y actualmente también se le llama la belga. Y no hay que olvidar también que algunos de ellos fallecieron, obviamente, tal como ha comentado Aitzol, en Irún, en otros lugares, Y otros muchos pasaron el puente internacional, pasaron el puente. Algunos, tal y como ha comentado Aitzol, siguieron, bueno, pues un poco el devenir de la guerra en Euskadi, y otros muchos pudieron pasar el puente internacional junto con otros milicianos vascos. Hay alguna historia muy espeluznante, muy impactante, de dos hermanos con una ametralladora, que estamos investigando quiénes eran, en el puente internacional justo al lado, aguantando para que todo el resto pasara por el puente internacional en los últimos días de Irún cayendo. Hay escenas heroicas que estamos investigando y a ver si podemos dar con nombres y apellidos y más información sobre esta gente, porque hay algunos pasajes casi heroicos, diría yo. Beste galderarik ez baldin badago, ez? Orduan bukatutzat emango dugu, eskerrik asko guztioi berriz ere, eta hurrengo arte. Bueno, eskerrik asko. Ostia, luze, 40 minutu. Zenbat? Argazkiak.